Mobilizazio eguna gaurko LAB sindikatuarentzat eskualde guztietan egin dituzte enpleguaren aldeko mobilizazioak. Bilbon izan da Ainhoa Atxaide sindikatuko idazkari nagusia aldarrikapenen berri emanez. Enplegua defendatzeko, enplegua aldarrikatzeko eta enpleguaren sorreran negoziazio kolektiboa beharrezkoa dela langilei adierazteko. Erakundetatik enplegua suntsitzen duten neurriak etengabe hartzen direla salatu dute. Enpresariei nahi dutena bere kasa egiteko aukera ematea hori da enplegua suntsitzen duena. Horrekin, enpresariek egiten dutena lan gehiago, diru gutxiagoen truke formula erabiltzea delako eta horrek ezinbestez enplegua suntsitzen du. Ainhoa Atxaideren hitzetan neurriak egon badaude egoera hobetzeko. Besteak beste, enpresaburuen boterea eta eskumena mugatzea eta negoziazio kolektiboaren aldeko apustu egitea. Enplegua sortu daitekeela horretarako borondate politikoa badago. Horretarako erabaki politikoak hartzen badira eta horretara behartzen bazaio patronalari. Eta zalantzarik gabe horretarako negoziazio kolektiboa behar da. Zentzu horretan negoziazio kolektiboa gurean gauzatzeak duen inportantzia berretsi du sindikatuak. Negoziazio kolektiboa hemen egiteko eskubidea daukagu, erreformak esaten duenaren kontra. Bertako hitzarmenek eragindako emaitza positiboak jakinarazi ditu Ainhoa Atxaidek. Hitzarmenak hemengoak izan dira ekonomiaren ekarpen positibo handienetakoa, hitzarmenak bertan bera ustea ekonomia kaltetu egiten du, ez bakarrik lan eskubideak, baizik eta ekonomia kaltetu egiten du, eta beraz bi gauzak defendatuko ditugu elkar lotuak daudelako. Esan bezala, Bilbon ez ezik, beste herri batzuetan ere izan da LAB sindikatuak gaur eskualde guztietan egin baitituzte mobilizazioak.